Hamaseigarren ariketa honetan, eskatzen digute buruz kalkulatzea, edo buruz egitea, eragita hauek idazkia zientifikoan. Gogoratu, zatiketak, biderkaketak eta berreketak eta erroketak, idazkia zientifikoan egiterakoan, egiten dira bananduta zenbaki hamartarrak eta hamarraren berredurak. Orduan, lehenengoan izango da, 1,5 bider bi, hiru, bider, hamar ber, bidertzen daudenez, batun behar ditugu, beraz, 7 gehi 5, 12. Hori lehenengoan, bigarrenean, zatiketa egin behar dugu, 3 zati bi, 1,5. Eta 10 ber, kenketa, 6 ken 11, minus 5. Urrengoa, 4 zati bi, 2. 10 ber minus 7, zati 10 ber minus 12, da 10 ber minus 7 ken minus 12, minus 7 gehi 12, ber 5. Eta maitzeko, errokarratua, erro lau bi da, eta 10 ber sortziren erroa, da 10 ber lau, berdira. 17garrena. Kalkulatu behar dugu, hauek, eskuz, ariketak kalkulak eginez, agertzen diren biderkaketak, zatiketak eta berreketa bat. Horrenengoren kasuan. 3,5 bider 10 ber 7, bider, lau bider 10 ber sortzi. Baiten dugu, zenbakiak bidertu, bider, 10aren berretzailen batura egiten dugu, 7 gehi sortzi bidetzen dabelako. Horren daukagu. 14, bider 10 ber 15. Orain, idazkera zientifikoan jartzeko, koma, ona ekarri behar dugu. Beraz, 1,4, zenbakia txikitu inda, beraz, 10aren berredura gehi, emondako saltuak, gehi bat, beraz, 15 gehi bat, 16. Beren kasuan. 5 bider 10 ber minus sortzi, bider 2,5, bider 10 ber 5. Bidertzen dugu, 5 bider 2,5, eta bider 10 ber, eta berretzen lehen batura, minus sortzi gehi 5, minus 3. Orain, 5 bider 2,5, 12,5. Bider 10 ber minus 3. Orduan, idazkera zientifikoan ipintzeko, 1,25 ipini behar dugu. Txikitu dugu, salto bat emon dago komak, orduan, 1,5 bider 10 ber, txikitu denez, berretzaileri gehitu behar diogu emondoko salto kapurua. Gehi bat egin behar diogu, minus 3 gehi bat, minus 2. C. 1,2 bider 10 ber 7, zati 5 bider 10 ber minus 6. Izango da 1,2 zati 5 bider 10 ber 7 ken minus 6. Kenketa egiten goko berretzaren artean. 1,2 zati 5, da 0,4. Bider 10 ber 13. Orduan ipin behar dugu, 2,4 bider 10 ber, zenbakia handitu dugunez, berretzaileari kendu behar diogu emondoko saltu kopurua. Beraz, ken bat, 12. Eta maitzeko, deren kasuan, 6 bider 10 ber minus 7, dana berbi. Berbi egiten da, bidertzen dauden biak berbi eginez. Hau da, 36 bider 10 ber bidertzen ditugu berretzaileak minus 14. Ipintzen dugu 3,6 zifra bakar bat egon behar dako, koma horretik, 0 ez den zifra bakar bat, bider 10 ber txikitu dugun zenbakia, komak salto bat emon duelako,
handitu behar da, hau, minus 14 gehi bat, minus 12. Hori izango da, emaitza.